53, hemeretzi, eta orain ipini behar ditugu eskaloia. Endaude eskaloiak eta orain ipini behar dugu hemeretzi eta bilatu behar dugu bere amare. Hurrengo hamarrekoa, ezta? Eta hemen ipintzen dugu gehi bat. Eta orain ja daukagu hogei. Eta orain berriro gehitu behar dugu. Hogei, 70 izateko behar dugu 50. Ondo. Ipintzen dugu 50, gehi 50. Eta daukagu 70. Eta orain gehitu behar dugu falta dena da 3. Gehi 3 ipintzen dugu. Eta orain gehitzen dugu hemeretzi eta gehitzen dugu bat, gehi 50, gehi 3. Eta hemen ipintzen dugu emaitza gehitzen dugu 50 gehi 3 dira 53, gehi bat dira 54. Oso ondo. A ber, Naroa, azaldu egin aldozu historia bat edo problema bat holango eragiketa erabiltzeko? Bai. A ber. Neska bat daukana 73 jostailu eta bere ama esaten dio emateko beste umeei hemeretzi eta bera ematen dio hemeretzi eta zenbat geratzen zaio neskari? Eta zenbat geratzen zaizkio? 54 jostailu. A ber,